Arratsaldeon. Harritutako Andre Mariaren 9. Gurutze Santuaren seinaliagaitik gure etxaietatik libra gaitzazu gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Harritutako Andre Maria, zuganagatoz arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekeak kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9. honetako gure eskaria. Zure ondora etortzeko aregintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko Paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria neurri gabe maite duzun bezala. Amen.
Aintzasko gertakariak, lehenengoa Jainko semearen piztuera, gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rokizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jainko semearen zerura igotzea. Hemen guzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Espiritu Santuaren etorrera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Antza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizkoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Andre Mariaren zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utziten talien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria. Andre Mariaren zeruetako aintza. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazo eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama Santua. Virginia Santua. Emakume guztien artean bedeinkatua. Gizadiaren ospea.
Jainko herriaren aintza, Elizaren irudi argia, zorionekoa sinistu zenuelako, zorionekoa itxaron zenuelako, zorionekoa maitatu zenuelako, Elizaren ama, batasunaren ama, misioen ama, gizon emakume guztien ama, grazia guztien etorbidea, gure bizi eta itxaropena, itxasoko izarra, zeruko posa, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izadiaren erregina, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, otoitz egizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Jainko jauna, pozoz bete zenuen mundua Jesukristo zure seme gure jaunaren piztueraz. Egizu, haren ama Maria Virginaren otoitzez, betiko biziaren zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude, ebaren umer bestetuok. Zuri aiezka, antziz eta negarrez, negar herri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek. Itzuli gugana zure begi errukitzu hoiek. Eta erbeste honen ondoren, erakutsi zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O Bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Jesukristo gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.
Zenideok, hau entzungo dugu gaurko evangelioan. Ez dituzte hartzen profetak bere herrian. Gaurko 6. egun honetan, Jainkoari berri ona iragartzeko grazia eta indarra eskatzen diogu. Jakinda Jesusen berri ona denentzako dela, hasi dezagun gure ospakizuna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu ahal izeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Zerulurre jangoikoa, zugandik dator on guztia. Sartu geure bihotzean zuganako maitasuna. Lotu gaitzazu gero eta estuago zurekin. Geure baitan indar dezazun onden guztia, eta indartu duzuna arreta handiz zaindu. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, gainko eta regbeizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo guturnetik. Zenideok, nik ezin izan izuen hitzegin espiritua dutenei bezala. Heldugabei bezala baizik, kristau izatean haurtxo direnei bezala. Esnez hasi zintuztedan, ez janari sendoz, hau hartzeko ez baizineten artean gauza. Oraindik ere etzarete gauza, gizagrinen menpeko izaten jarraitzen baiduzue. Izan ere, bekaizkeriak eta eztabaidak dituzuen bitartean, ez ote zarete gizagrinen menpeko, ez ote duzue giza irizpide utzez jokatzen. Ni Paulorena naiz, ni Apolorena diozuenean, ez altzarete giza irizpide utzezari. Azken batean, zer da Apolo eta zer Paulo, zuek sinesmera ekarri zaituzteten jainkoaren zerbitzari besterik ez. Bakoitza jaunak eman dion egitekoaren arabera. Landatu nik landatu nuen, ureztatu Apolok, baina hasi jainkoak azarazi zuen. Landatzen duena eta ureztatzen duena ezer gutxi dira. Axola duena jainkoa da, azarazten duena. Landatzen duena eta ureztatzen duena biak parekoak dira.
bakoitzak saria bere lanaren arabera jasoko badu ere. Gu jainkoaren lankideak gara, zuek berriz jainkoak lantzen duen soroa, jainkoak eraikitzen duen etxea. Jaunak esana, zorionekoa jauna jainko duen nazioa, hark bere ondaretzaz hautatu duen herria. Jaunak zerutik begiratzen du, ikusten du gizaki oro. Ere bizilekutik jarriak ditu begiak, munduko biztanle guztien gainean. Berak egin baitu denen bihotza, eta adi dago haien egintza guztiei. Behartzuei berri ona ematera bidali nau jaunak, gatibuei askatasuna hotz egitera. Zorrekin Jesukristoren evangelioa San Lukasen librotik. Aldi hartan, Jesus sinagogatik atera eta Simonen etxean sartu zen. Simonen amaginarreba sukar handia zegoen, eta haren alde zerbait egiteko eskatu zioten. Orduan, haren gana markurturik zorrot agindu zion sukarrari, eta sukarrak alde egin zion. Berehala jaiki eta zerbitzatzen hasi zitzaien amaginarreba. Eguzkia sartu zenean, gaixoak zituzten guztiek edozein zela ere haien gaitza, Jesusi eramaten zizkioten, eta hark bakoitzari eskuak ezarriz sendatu egiten zituen. Askorengandik deabrua ere ateratzen ziren, deia darka esanez, zu jangoikoaren semea zara. Jesusek zorrotz galarazten zien hitz egitea, bazekiten eta Mesia zela. Eguna argitu orduko atera eta bazter bakarti batera joan zen. Jendea haren bila zebilen eta aurkiturik eutsi egin nahi zioten, aldelgin ez ezaien. Baina Jesusek esan zien,
Gainerako herrietan ere adierazi beharra dut Jangoikoaren erreinuaren berriona. Horretara bidali bainau Jangoikoak. Eta Judeako sinagogetan ibili zen berriona hots egiten. Jaunak esana. Ederra da gaurko evangelioa eta zerikusi handia du atzokoarekin. Gaur Simonen edo Pedroren amaginarreba sendatu eta gero, jende asko etortzen zaio bere gaitzak sendatzera. Eta Jesusek esaten du pertsona hoien gandik deabru asko irtetzen zirela. Deabru hoiek askok esaten zuten zu Jangoikoaren semea zara. Harrigarria da, deabru batek hori esatea. Normalean hori fededun batek esaten du, baina deabruak etxaiak ere zu Jangoikoaren semea zara. Bestela hori ez balimazun esaten bere helburua lurrera eroriko zan. Ez zaukan bea da, Jangoikoa da. Etxaientzat Jangoikoa da, bere etxaia. Eta etxaia balimadu, esan nahi du, onartu egiten duela. Baina, badao gure bizitzan momentu batez, eror gaitezkela gauz bat hartzera, eta deabruak esaten duen hau ez esatera, baizik eta Jangoiko gabe bizitzea. Eta hori da, gu arrokerian edo haunditasunean ibiltzen garenean, etxaiak esaten du hau ez dugu esaten. Esaten dugu ez, ni baino gehiago ez dago inor. Ez da inor. Ni naiz hemen munduko jauna, ez da esaten, baino hori sinistu egiten da. Baina iristen gara geure bizitzan Jesus ukatzera, geure arrotasunagatik edo haundikeriagatik hitz egiten bai duguta. Baina kontuan eduki beharra daukagu arrokeria edo haunditasuna txarra dela. Edo zintzat, fedea eduki edo ez eduki. Baina baitare, arrokeria desberdindu beharra daukagu autoestimagatik edo estimagatik, ez? Estiman normalean garena onartu egiten dugu eta baloratzen badakigu. Badakigu zein dian geure alderdi positiboak eta geure alderdi negatiboak. Autoestimaren oinarrian oso ondo jarrita dago humiltasuna. Hortik hitz egiten da. Autoestimaren oinarrian ere dago autoezagutza bat, norbera ezagutu egiten da. Eta baita ere, garen bezalakoak onartu egiten gea. Badakigu ez gehala perfektuak, baina onartu egiten dugu. Bizi eta zoriontsu gara horrekin. Arrokeriarekin berriz, ze pasatzen da, besteak baino gehiago sentitzen naizela. Ni baino gehiago ez dago inor. Horregatik danak ikusten ditut sorbaldaren gainetik. Ez dago humiltasunik. Ez dago humiltasunik. Arrokeriaren atzean zer dago? Inseguridade handi bat eta hori tapatu egin beharra daukagu geure fatxadakin. Ez geranakin tapatu beharra daukagu geana. Eta segun zeinekin gauden, desberdin jokatzen dugu. Era batera jokatzen dugu edo gauzak esaten ditugu,
eta segun zeinekin gauden edo beste pertsona batekin beste era jokatzen dugu. Beraz, ona da jakitea eta desberdintzea bi arlo hauek, eta jakitea gu nun gauden. Harrokeriaz bizi balimagea ez dugu benetako fedea, eta autoestimaz bizi balimagea edo norberarekiko estima balima dugu, fede on bat dugu. Santo Tomasek honekin bukatzen dut, hoiz esaten zuen, ez da? Gizakiengan bi bizio daudela, alegile, bi gauz txar, eta lan egin behar dula hoiek kentzeko. Behaien fruituak txarrak dielako. Eta bi bizio hoiek Santo Tomas Akinok esatezun harrokeria eta inbiria da. Harrokeria eta inbiria lurrazpira eramaten gaitu. Eta hori ezin dugu permititu geure bizitzan. Zergatik badagoelako jainko bat maite gaituna. Badago jainko bat gu geu maite baino gehiago maite gaituna. Horretxegatik landu dezagula geure erlazioa berekiko. Jakinda, ondo inda gaudela, baino bere beharretan gaudela. Eta hor dago geure humiltasuna, eta hor dago geure altxorra, geure autoestim ona. Boix eskatzen digu geure jangoikoari. Bizi dezagula geure berarekiko erlazioa autoestima batengatik, autoestima sano batengatik. Zenide maiteok, jauna badatorrela jakiteak postuta egin dezaiegun otoitz. Mundu honetako indarrekin liuratu gabe, Eliza bizidadila beti jainkoaren gidaritzapean. Eskadi ezaiogun jaunari. Jainkoaren laguntzaz eta denon aleginez, gure garaiak bakezko eta zorionezko egun izan daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Jaunaren etorrerak denon bihotzak mugiditzan, gaixoen osasuna, bakarrik daudenen laguntasuna eta sufritzen duten guztien atzebena bila dezagun. Eska dezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun egigon otoi. Orain jaunaren lehen etorrera eta gizon egitea zintzo ospatzen dugunok, azken egunean datorrenean ere pozik onar dezagun. Eskadi ezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun egigon otoi. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Ditzagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza santu honek, jauna, ekar dezaigula beti zeure salbamenaren doaia. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zeure indarrak bere betera eraman dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti erekorri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizaria, eta beraren bitartez berritu ere maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, biren guztiek zerbitzatzen zaituzte. Salbatu guztiek gorezten, eta zeure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere aingero guztiekin batean, gorezten zaitugu poz betean kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua bada santo geharduek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorput eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriota eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin,
Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Sagrario, Madalen, Vicente, Javier eta Carmen, eta Jokin apaiza. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizak izkiguaren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizke izan diren santuekin. Haiekin batean goreztzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure janko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Zeruetan zerana, santo izan bedi zure izena, etorri zure reinaga, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Barkatore zorra, guk ere gure zornei, barkatzen dinegonez gero, ez gaitzazotziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea grugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi izi gaitezen eta ez aldetan sendo. Betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pake uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio elizari pakea, eman batasuna, errak bizbeizera gizalde eta gizaldetan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaizue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, iz nahi zinor, zunere txean zartzeko. Baina ezazuiz bat, eta zendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Mai santuko gria harturik, otoitz egiten dizugu jauna, maitasunaren agiria den janari honek, sendo dezala geure bihotza, geure zenidengan zu zerbitza zaizagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenkazetzatela jangoiko algoztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazula.